Egarri dugu, batez ere komunikabideetan hori hartzun pixka eduki dugunez, bai jaso dugu datu haitzan jaso ditxugu dena nahi gehiago, baina horrez gain behigarri duguna bufangara pixkate edo zintzen, ez azkenien gure helbukasiatik izan dut ikasien protagonismo ematia, horrek suposatzen dauen zailtasun teknikoak baita, azken finean ikastola baitxu gure mugak, baina bai joan garena fintzen izan da proiektuan bertan, hasieran igual oso instrumentala zen, baina geuk informatikako zikluan zehazki gu zailtasun askotan ikasgelatik kanpora irtetzeko. Eta izmen ikastoan garri daukogu nolako pertsona nahi dugu, pertsona da, Euskal Herritar izango dena, kooperatiboa, barnesekotasunakin, ekintzailea, eraldatzailea, eta ikusten ginen proiektu honek berak erantzun zala asko guzti hori. Orduan, nolait, pangara, limatzen, igual aspektu teknikoak edo egunez egun esperientziakin ikasten zoiez, eta esan hauke zer hobetu da, igual jaso ditu mundu haitzak, eta guk egiten dugun lan ero esan hauke gaur egun hasi ginean baino bia.